Euskal Herriko Mugimendu Feministak greba deialdia egin du martxoak 8irako. Ikusita aurreko urtean grebak eukizuen oihartzuna eta grebak eukizuen pixua, pixkat egin dugu valorazio bat, valorazio amankomun edo hausnarketa kolektibo bat, eta bai ikusi dugu aurten ere nahi dugula martxoak 8 kaleak hartu ez eta emakume boiera transak gure aldarriak mahai gainean jarri. Baina bai ikusten genuen aurreko urtean izan zela oso greba handia, ez kuantitatiboki ere oso adierazgarria, baina aurten pixua eman nahi diogu kualitatibo horri, ez? Kalera atera, baina diskurso potente batekin, kolektiboki eraikitako zerbaitekin, eta ez dugu nahi ez, martxoak 8 bete bat, baina ustua dagoen aldi berean, ez? Orduan, oinarri politikoz nahi dugu osatu, eta pixkat aurten da greba egitearen ikusi dugun behar hori, ez? Aldarri politikoiekin eta diskurso horrekin ere betetzea eta baliatzea martxoak 8ko greba ere alde batetik gure exigentzia politikoentzat, baina baita ere kontzientzia bat eta errotiko irakurketa bat eskaintzeko. Horregatik aurtengo planteamenduan txosten bat eraiki dugu, pixkat erramientak sortzeko ere aurtengo grebari ere oinarria emateko eta pixkat aurtengo greba osatzeko eta hausnarketa kolektibo bat bideratuko duena. Aurten ere ikusi dugu zaintza lanek, ez, eta pixkat invisibilizazio guzti hori jarri behar dugula lehen plano batean eta grebaren oinarri hori izango dela, ez? Bizitzak erdigunean jartzea eta pixkat hortikan eta horrek ukitzea zentralidadea, ez? Eta ez hainbeste igual aurreko urtean eukizuen bezala mundu laboralaren presentziak. Aurtengo ardatzei dagokionez, nahi dugu zaintza izatea guztia barna ibiltzen duen ardatza ez, baina hala ere mantenduta ikasle gazteen ardatza, kontsumoaren ardatza, lanaren ardatza eta pentsionistak ere aurten ere gehitu birela grebara beste ardatz eta beraien lanketa propioa eginez. Eta hemendikan ere deia luzatzen dizugu parte hartzeko hiri zein herrietako mobilizazioetan eta baita ere sortuko ditugun zaintzagune komunitario guzti horietan.